Benat. Ni Luken. Joanes. Aioki. Olare mintzoa. Oye. Pasadan ugazkenen aurkeztu genuen gure lehenengo diska. Eta, bueno, hemen gabe elkarreko sesioak saioan. Disko hau orkesten defenditzatu horri gaunea. Oin arte diska garrera nahiko nahi dula. Kontzertu esente jotzen egon geha, 10 kontzertu eman ditugu. Bueno, taldea sortu zen, Lukenek eta Billo gitarra jotza ginuen. Eta orduan kontzertuten herriko festa batutan kontzertuak ikusi eta gero, gitarra jotzen zuela, ez da, bai. Eta zeatik, ez osatzen, hori ez egiten, bale. Eta zinekin zegizen jarri, eta dokinen atea etorri zen, Odolari mintzoa, zen polita, egiten sakona, eta bera. Gustatu zitzaigun da. Berez edo mintzoa gutzago zen eduna, barruko numaiteko barrutikan esate duna, barruko esan nahia. Pop aldetik zerbait badaka, metal aldetik zerbait igual badaka, eta, bueno, orokorrin esan berra dago, rocka ditu dugu. Kenen disko garratu zunean zatika jutetzea, jutezu gaizki postaldi, segaren ono eta segaren goi gata. Hemen den joko dugu eta beratu hemen demostratu behar da aldea zeman da. Diskon 6 kanta gaude, gaur behatzeko goitugu, gaur 3 daudea grupo lanen jungo janak, beste 3-4 grabadazka oro egin da. Uste deunean disko honen prozesua agurtu dela, egingo dugu hemen elkarrekin eta okera manten diguten. Hau ez genuen sautzen elkarrekoa, estudioa, lehenengo aldetik esan da honega sartzekana. Oso, estudioa hona iruditzen zaigu eta, kusiko dugu ez, hola, entzutean. Egitako bizi bat, zeruko agin, zaputuen bila, abiatuko naiz eguzkia hitzean, irekin etortzeko, asmori baduzu, soilik sinistea, zilegitza duzu. Lehenengo gauza beldurrik ez eukitzeko eta animatzeko, porque lehenengo pausua hori izaten da, holako lehiaketetara, kontzertuta, aurkeztea. Eta ez izateko bildurrik, ondo prepauta etortzeko. Eta, sortea eukaten. Hori klabia, logo tokitan entortu batzea, nervioso entortu batzea, pentsatzen boa ez, faio bat ingo duzea. Azkenen orduan irudizu faio bat etorri bertzea, ez una saien, zaila da, baina. Bai, bildurrak etxean utzita. Disfrutatzea. Animali.